Kaixo, ongi etorri berdintasun gune honetara. Berdintasuna erakunde, gizarte eragile eta pertsona guztien artean eraikitzen dugu. Aleginak, ideiak, ekintzak batzearen bidetik. Berdintzeko batu egin behar da, eta etxe, eskola, administrazio eta enpresa bakoitzetik egin behar da. Erronka estrategikoa eta zeharkakoa da. Gizarte osoak bere gain hartu behar duen erronka demokratikoa. Gizonen eta emakumeen arteko errotiko berdintasuna, errotik datorrena. Izan ere, ugariak dira genero arrazoiengatiko desberdintasun adierazpenak eta horien adierazpenik krudelenak indarkeria psikikoa eta fisikoa dira, batzuetan emakumeen edo seme-alaben hilketa eragiten dutenak. Baina adierazpen horien erroan, askotan, mendekotasun ekonomikoa dago, emakumeak bizitza osoa eta librea izan dezan eragozten duena. Soldata arrakala, hau da, gizonek eta emakumeek lan eremuan kobratzen dutenaren batez besteko aldea da desberdintasun horren adierazleetako bat. Debekatuta dago soldata bereizkeria, emakume izateagatik gutxiago ordaintzea, alabaina gizarte inguru abarrek, gure lan merkatuaren funtzionamendu ohiturek, enpresetako praktikek, hitzarmen kolektiboek berek eta emakumeek beren lanaldiari edo lanbide sustapenari uko egiteko gizarte ohiturek eragiten duten desberdintasunak bereizkeria hori areagotzen du eta muga jarri beharko diogu horri. Estrategia honetako batugai guztiak sartzeko zabaldu dugu plaza publiko hau. Urrats bakoitzak balio du berdintasunaren bidean.